Hemen jarraitzen dugu Gaztea BBK Lifetik, eta nola ez Euskal Eszenako talde garrantzitsuenetako bat elkarrizketatzea tokatzen da. Hemen daukagu gurekin Zea Maiseko Aiora Renteria. Kaixo Aiora, arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon. Bueno, oraintxe jetsi zarete San Migueleko oholtzatik, oraintxe bertan zer moduz joan da? Oso ondo. Bai. Oso gustora, azkenean indar handiko kontzertua egonda, jendea oso entregauta eta oso gustora, bai. Gustora gontzadrete beraz. Oso posik, bai, izan da sekulako pasada. Oin hori denborarik ez pentsatzeko, ze hona torri naiz arnasteko azkenean. ere ez? Baina, bueno, gero ja guztiz aldatuko naiz, eta ja lagunekin batuko naiz, eta bueno, zerbeza batzuk edan, kontzertuak ikusi. Egin behar dena, ez? Hori Ozio da, pixkat. hori da, bai. Bueno, nire itsasora itzuli naiz biran zaudete. Bai. Zer moduz joaten ari da bira hori, nolako ikusleak izaten ari zarete oro har? Jo, danetarik, ze azken baten bira hau Euskal Herritik kanpo hasi gendun eta lehenengoko kontzertu gehienak Euskal Herritik kanpo egin genituen, eta orain dela gutxi, ekaina, maiatza aldera hasi ginen hemen kontzertu gutxi batzuk egiten Euskal Herrian, ez? Eta orduan izan da, publiko oso ezberdina izan dugu, ez? Leku ezberdinetan, aukitu garito batzuk oso jende gutxikin, jende askorekin, onatorri eta jendea zutan, Mexikon ezagutzen ez gendun jendea ere oso entregauta, ostra, danetarik eduki dugu. Bai, bueno. Uste dut izan dela bira bat oso, eta da bilela izaten oso bira berezia, eta ezberdina. Ze ondo, biraren izena nondik datorren galdetu nahi nizun nik, ze bada izeman nahiko metaforikoa edo ematen duena esan nahi bat badaukadala behintzat. Bai, azkenean kemena abestiko estribilloan esaldia da, ez? Nire itsasora itzuli naiz. Azkenean da, nola aurrera joateko, nola bueltatzen garen gure leku kutxunera, gero aurrera botatzeko, ez? Azkenean, uste gendun izen oso hori esanguratsua zela, bira batentzako, ez? Aipatu duzu hor, Mexikon egon zaretela, Estatu Batuetan ere Bai. egon zarete, nolako izan da esperientzia hori? Badago anekdotaren bat konta dezakezuna? Anekdotak, milaka, kontzertu guztiak ezberdinak izan dira. Normalean olako kontzertu ditan beti zerbait faiatzen du, ez? Gaur adibidez hasi naiz eta petaka pinganilloa ez zebilen orduan aldatu behar izan dut, bigarren abestian, beti gertatzen da zerbait. Are gehiago osoa zure ekipoarekin, orduan zan, ze gitarra daukagun gaur, ez? Kontzertu honetan, edo... Ea zer funtzionatzen duen. Nik adibidez, beti egoten naiz, beti zatiota mikroan paloari hartuta, ez? Zer eukiko dudan gaur, dana zan ezberdina, ez? Gero dana jende ezberdina ere bai, oso era ezberdinan mugitzen dana publiko bezala, ez? Orduan, anekdotak, pilo bat, hori, egun baten ez neukan entzuteko pinganillorik, beste egun baten, hori makila zegoen super apurtuta eta ia eskuan mikroa eta ni super galduta, ez? Orduan izan da, esperientzia pilo izan dugu, baina izan da sekulakoa, ez? Azkenean pilo bat ikasi dugu, jende marabillosoa ezagutu dugu, gero udazkenean eta batzuk Euskal Herrira etorriko direnak gurekin, azkenean lagun egin ditugulako, eta, esperientzia itzela. Zuen, Instagramean ikusi dut, abuztuan amaitzen duzuela bira, pentsatu duzue... Ez dugu abuztuan bukatzen, badaude batzuk, eske, segun non jotzen duzun, aldez aurretik ezin da esan, naiz eta jaiak izan. Batzuk sorpresa direlako, ez? Edo beranduago botatzen dituzulako horre kontzertuak. Orduan, daude kontzertu batzuk ezin ditugunak bota oraindik. Beste batzuk badaude jarrita, iraian, adibidez, Galdakaon egongo gara jaietan. Baina badago beste bat, oraindik iragarri ezin dana. Ez da, kontzertu gutxi batzuk egingo ditugu, eta oraindik ere urri aldera ere, batan bat ere eukiko dugu. Eta pentsatzen zabiltzatea bira horren ostean zer etorriko den, edo gauzak lasai hartu nahi dituzue? Bira horren ostean, azkenean kontzertu kopurua jeitzi eta bestiak egiten sartu. Azkenean ez dakigu beste, talde bat ez egingo dago, kontzertuak egin da bestiak egin. Ez dakit oso ondo beste gauzarik egin dezakegun, ez? Eta orduan, dinamika horretan sartuko gara, lasai, baina hartuko dugu benetan patxadaz, ez? Azken aldian, emoten du dana harineketan egiten dugula, beti atera behar dugula zerbait, ez? Osea, naiz eta diskoa izan, atera behar gero beste single bat, kolabo bat ez da inorekin, hartu nahi ditu gauzak pizkatxu bat, tranquil. Arnastu pixka bat. Bai, azkenean datorren urtea urte potentea da, urte horretan elektrizitatea diskoak 25 urte betetzen ditu, orduan guretzako ere oso esanguratsua den zerbait da, eta horretan gabiltza, hori danari buelta bat ematen, ez? Gainera orain udara dator, ezakit oporrak izango dituzun ala ez, baina irratian esan diguzu snorkel egitea gustoko duzula. Bai.
Ze plan daukazu dara honetarako? Ba, justo auki genuen akustiko bat pasan asteburuan Menorkan, eta akustoen aurretik eta akustikoan ostean snorkela egin gendun. Begira. Bueno, guk ondarroko lagun batek ez du snorkela esaten, eta guk ere ez, esaten dugu antiojuk eta tubu. Bira. Orduan guk egiten duguna da antiojuk eta tubu. Eta ba, bueno, opor batzuk baditugu, eta bai, egunak baditut hartuta, baina azkenean 5 egun horrelako zerbait Ibizara joateko, Zaila da. eta antiojuk eta tubukin, eta ara joango gara bai, deskantzatzera pizka bat, eta bueno, a ber, bentsate guzkiaren bila, ez? Hemen Bai, badakigu, zaila da. daukagu egun bat Ona, bestea uda txarra. dana, beste bai. hau da joan egiten da, eta bueno, horrela gabiltza. Orduan, ba, bueno, eskapau pizkatxu bat, berora. Beti ondo etortzen dela. Bai, ez dugu baietz. Bueno, badakigu oso jantzia zaudela musikaren industriarekin, gustatzen zaizula artista emergenteak entzutea. Zer entzuten ari da orain Aiora Errenteria? Jo, bagia esan gauza asko entzuten ditut, baina azken aldian ez nabil gauza oso berririk entzuten. Ba, nabil nire talde gogokoekin horrek pizkatzu bat ikusten, bai behitu, bueno, Los Planetasen pelikula ikusi nuen, eta Los Planetak ez entzuten nabil pizkatzu bat, eta bueno, baina justo atzo sekulako kontzertua entzun nuen Stan Stilena, Eroen Buelta, eta orain hori entzuten nabil, ez nabil azkenengoko hilabetetan nolan ezer barririk entzuten, baina bai, badakit, kontzertuak ikusi ditut, ez ikusi nuen, hemen ez ditut ikusi, baina ikusi nituen oin dela gutxi, azkenean mugitzen dena, baina bai, azkenean bai gustatzen zaidana da, holan talde pizkatxu bat toke noventeroa daukatenak, nire garaia zelako igual horregaitik, ba asko deitzen didate, ez? Baina uste dut dagoela mugimendu asko, gauza ezberdin asko, eta publiko askorentzako kalitazteko gauzak azkenean, ez? Jote euskaraz eta, bueno, Euskal Herrian eginda. Eta oker ez banago, BBK jaialdian 3 egunak egon zarete, Bai? ze talde ikustera etorri zarete horrela bat buruan balin badaukazu eta zein gomendatuko zenuke? Stan Stil esango dut. Stan Stil ikutsi zuen egin dela urte batzuk ja jotzeari, eta bueltatu dira eta atzo ikusteko aukera izan genituen, eta niretzako izan da, pilo bat kontzertu ikusten ditut, talde ezberdinenak, eta momentu horretan konturatu nintzen, jode, ni honetara nator. Hemen ikusi dudana ikusteko, hemen sentitu dudana sentitzeko, ez? Horregaitik egiten dut musika eta horregaitik ikusten ditut hainbat kontzertu, ez? Eta hori izan zen transmititu zidatena atzo, eta izan zen sekulakoa, ez? Azkenean, kontzertu bat ikustea, negar baten egon nintzen, eta gainera, kontzertu askotan, igual serioago nago, ikusten du jendeak ezagutzen nagoela, eta begiratzen hau, momentu horretan izan zen, bai igual, negar baten egon nintzen, super gustora eta disfrutatzen. Horrek balio du. Niretzako bai, nik hori eskatzen diot, entzuten dudanari, izan alda oso polita, eta oso ondo eginda, baina ez badadosta harrapatzen eta lurrera botatzen eta gero altzatzen, hori da behar dudana azkenean, ez? Eta Stan Stilek eman zidan, hori bai, Masifataken kontzertua ikaragarria izan zen ere, ostegunean, ez? Mila esker Aiora etortzagatik, batez ere, zuei. elkarrizketa hau kontzertutik atera ostean emateagatik, zorte hon eta oso ondo pasa BBKan. Bai, ontsa ingo duana zuzenean zerbeza batedan, eta aldatzen hazen bitartean, eta gero, bueno, badatozenak. Eskerrik asko zuei. Zuei. Bai, agur.